Batez ere azpimarratu nahiko genituzke hiru ideia. Ez? Lehenengoa da, bueno, bai, babesten dugula tokiko autonomia, baina gure aldetik ere oso eskertuta gaude Eusko Jaurlaritzari, ze izan ere prozesu honekin ere errazten zaigu, giza baliabideen kudeaketa, eta beraz orain, ditugun hutsuneak eta beharrak ere, azkarrago asetzen ditugulako prozesu honi esker, ez? Azken finean kontuan izan behar dugu prozesu honekin, orain hutsuneak dauden lanpostu horiek, eraginkorrago, azkarrago eta malgutasunarekin, betetzen ditugulako, ez? Eta hori, guretzat oso importantea da. Bestetik, nik, esan nahi nuke, bai hautaketa prozesuan eta baita ere formakuntza fasean ere sailburuak aipatu duen bezala, irizpide berdinak erabiltzen direla, ez? Eta hori oso importantea da azken finean euskal, polizia sistema bateratu bat izateko, ez? Eta azken finean, irizpide berdinak erabiltzen baldin badira, gero ertzain eta udaltzainen arteko koordinazioa ere, handiagoa da, eta beraz alde horretatik ere errezagoa da haien arteko lana jorratzea. Eta azkenik, nik esango nuke, oso eraginkorra izan dela prozesu hau eta jarraituko da izaten, ze izan, ere, azken 5 urte hauetan, eta deialdi bateratuari esker, udal guztietako udaltzaingoaren ehuneko 25a berritu delako. Eta hori oso importantea da ere guk ditugun beharrak asetzeko eta erantzun egoki bat emateko udal guztiei. Por lo tanto,